hoz transmititzen ditugun moldeak, egiturak, bai poetikoak, bai narratiboak, azkenean haurraren buruan, haurraren ezagupen mundu hortan, arrasto batzuk sortzen ditu, marra batzuk, eta marra horiek lagundu egiten diote haurrari hizkuntza eraikitzen eta ulermenaren estrategiak garatzen. Adibidez, poesiak duen erritmoari esker, haurrek hobeto eta errazago ikasten dute bai hizkuntza bera erabiltzen eta baita hizkuntza idatzia. Eta hori demostratua dago, neurolinguistak dabiltza enzefalogramak egiten eta hori dana probatzen. Eta hori hala da. Haurrak nolabait bere burua identifikatzen du kontakizun horretan, pertsonai horietan, eta horrek lagundu egiten dio haurrari bere mundu emozionala garatzen, ordenatzen. Orduan, batez ere horiek dira erabiliko ditugun gaiak.